euskaraz bizi nahi dugu Arrigorriagan. Beraz, zergaitik ez gara euskaraz mintzatuko gure egunerokotasunean, aldaketa txikiekin hasiko gara. Goazen ba, dendetan edo tabernetan euskaraz erostera edo saltzera, zergaitik ez? Gure herriko hainbat dendarik euren saltokiak euskaraz jantzi dituzte, erakusleioak dotore utziz. Askoren hitzetan ere euskara nabarmentzen da. Batzuk euskaldun berriak dira. Zorionez hori ez da traba izan, leloak bezala gogoko tokian aldaparik ez. Apa, arratsaldeon. Arazoen bat egongo litzateke horri haue fotokopiatzeko. Alde bitatik? Bai, kopia bana alde bietatik. Alba da, mesedez. Zango diazu, zen badal. Originala bide zorrai. Bale. Kopia? Bale. Listo? Bai, zen bada? 60 zentimo. Baitu, ba. Mentxe da kasu. Bale, txarren, Bai. Horrela? Bale ba, konforme. Venga. Arratsaldeon, Mari Carmen. Hola, arratsaldeon. Oso ondo. Txintxo ibili zuek, Torri hona. Bale, mila esker, Mari Carmen. Bihar arte agur. Bai. Kaixo, egunon. Beitu, etxeko biltzaren kopia egin nahi dut, eta jakin nahi nuke zeintzuk diren prezioak eta botak edo. Bai, hemen kopia bat. Bale, ba, egin alba duzu orain. Eskerrik asko. Bale, eskerrik asko. Hemen dukazu. Kaixo, neskak, zer nahi duzue? Kaixo, garagardo. Bi garagardo, mesedez. Hau zurea eta hau zurea. Bueno, ikusten duzuenez, hauxe da Arrigorriaga. Hauek dira gure dendak, gure tabernak, gure kafetegiak. Ikusten duzuenez, hemen ere euskaraz egin daiteke, beraz, animatu eta kontsumitu euskaraz. Kontsumitu Arrigorriagan. Arrigorriagako udalak euskararen erabileran alde egindako apustuaren emaitza dugu panorama ederrau, eta bide horretan jarraituko dugu. Euskara Arrigorriagako merkataritzara bultzatuz. Kamera batek ezin dezake islatu Arrigorriagako komertzioaren handitasuna. Gerturatu zaitez eta ikus ezazu zure begiez gure herriak eskaini ahal dizun guztia.